Kaixo ikasleok, egunon, gaur ikusiko ditugu erronboak eta Pitagorasen teorema dena batera nola erabiltzen den. Lehenengo adibidean, kalkulatuko dugu 12 zentimetro eta 16 zentimetroko diagonalak dituen erronboaren perimetroa. Gogoratu, lehenengo egin behar deguna da irudia. Orduan, egingo dugu irudi bat, gogoratu zer zen erronbo bat, erronbo bat da paralelogramo bat, horrela, lau aldeak, berdinak dituenak, baina ez ditu 80 gradu, hemen karratu bat bezala. Bueno, orduan, 12 zentimetro eta 16 zentimetroko diagonala, bai? Orduan, diagonal bat baldin bada 12 zentimetro, bai? Orduan, erdia izango da 6 zentimetro, bai? Orduan, hau baldin bada 12, orduan, honen neurria izango da 6, bai? Eta honen ere izango da 6, bai? 16ko beste diagonalean, orduan, hau izango da 8, horrela jarriko dugu, eta alde hau ere izango da 8, bai? Barkatu, diagonal hau ere izango da 8koa, bai? Orduan, kalkulatu behar dugu erronboaren perimetroa, beraz, neurri hauek jarri eta gero, orduan perimetroa, zer da perimetroa? Lau aldeen batura. Orduan daituko diogu hemen isa adibidez, isa eta isa. Bale? Orduan da isa, gehi isa, gehi isa, gehi isa. Bai, edo nahi bai zute jarri lau isa, gauza bera da. Orduan ez dakigu isa zen baden. Beraz, aurkitu behar dugu triangelu, angelu zuzena, erronbo honetan, bai? Adibidez hau, marraztuko dugu. Eta hemen, isa dago alde batean triangelu, angelu zuzena. Beraz, Pitagoras aplikatuko dugu, gogoratu zezan Pitagoras, hipotenusa berbi da kateto berbi gehi kateto berbi. Bai? Bueno, pues ordezkatu balioak. Zer da hipotenusa triangulo angelu zuzen honetan? Ba, isa. Pues jarriko dugu hipotenusaren ordez, isa. Hemen segituko dut, Orduan, isa berbi izango da kateto bat berbi, hau da 6 berbi, gehi zer? Gehi beste katetoa berbi, beste katetoa da 8. Orduan 8 berbi, bai? Segituko dugu egiten, eraiketa hau, 6 berbi da 36, eta 8 berbi da 74. Beraz, guztira 36 gehi 74 dira 100. Bai? Eta gogora ezagun, segituko dut hemen, gogora ezagun berbi hau pasa behar degula bestaldera. Orduan izango litzateke isa berdin erro 100. Bai? Eta zenbat da 100en erroa? Ba, azkenean 100en erroa da 10. Bai? Bueno, jar dezakegu ere unitatea, luzera badenez, jarne badezute 10 zentimetro, Ni, gomendatzen dizuet jartzea unitatea, bai? Bueno, pues ya está, isaren balioa aurkitu dugu, ordezkatu hemen perimetroan balioiek, isa gehi isa gehi isa gehi isa, beraz, 10, gehi 10, gehi 10, gehi 10, bai? Perimetroa guztira izango da 40 zentimetro. Hemen ez da ondo sartzen, baina bueno. Jakin ezazue, azkenean perimetroa dela erronbo honena 40 zentimetrokoa. Bai?
Bigarren adibide honetan, aldiz, kalkulatu behar dugu. Alde bat, 5 zentimetro duen, eta diagonal txikia 6 zentimetro duen erronboaren azalera. Beti bezala, lehenengo gauza, erronboa marraztu. Bai? Alde bat, 5 zentimetro. Hemen jarriko diogu, 5. Ez diot jarriko unitatea, irudia txikia egin duelako, eta, datuak bakarri jartzeko delako. Eta bestalde daukagu diagonal txikia 6. Ez diagonal txikia da hau, hau baino txikiagoa delako, berdin du. Orduan, 6 zentimetroko diagonala baldin badaukagu, gogora dezagun, erditik egiten badugu gurutze bat horrela, izango da 3 eta 3. 3 eta 3 dira 6, orduan zatitxo bakoitza da 3. Diagonal txikia baldin bada 6, orduan zatitxo bakoitza da 3. Jarriko dugu hemen 3 eta hemen 3, jakiteko. Kalkulatu behar dugunez erronboaren azalera, orduan jarri behar dugu erronboaren azaleraren formula. Horretarako erabiltzen dezute, ematen dizueten horria azalera guztiekin, bai? Nola da azalera erronbo batena? Diagonal handia, bider diagonal txikia, zati bi. Hau ikasi behar dezute ere, bai. Ordezkatuko dugu. Badakigu zen baden diagonal handia? Ez dakigu zen baden. Orduan, jarretuko dugu deitzen D. Diagonal txikia, zenbat neurtzen du diagonal txikiak? 3 eta 3, 6 zentimetro. Nuntziatuan esaten zigun. Orduan, bider 6. Zati, bi. Nola kalkulatu behar dugun? Diagonal handia, erabili behar dugu Pitagoras, bai? Lehenengo nun daukagu angelu zuzen, hemen ikusten zute triangelu angelu zuzen bat, bai? Orduan kalkulatuko dugu zatitxo hau zen baden, deituko diogu isa ere bai, bale? Orduan, gogoratu hipotenusa berbi dela kateto berbi gehi kateto berbi, eta ordezkatuko dugu. Zein da hipotenusa angelu zuzen honetan? Kasu honetan da 5. Orduan jarriko dugu 5 berbi. Orduan, kateto bat, adibidez hau, kateto bat triangelu angelu zuzen honetan da 3. 3 berbi. Bai? Eta beste katetoak zenbat neurtzen du? Hemen ikusten dugu isa. Gehi isa berbi. Bale? Orain, 5 berbi da 25, 3 berbi da 9. Bai? Eta nola eskatzen da bigarren mailako ekuazio hau? Zenbakiak, zenbakiekin. Beste aldera pasaz. Segituko dut hemen. 25. 9 positiboa denez, beste aldera negatiboa. Bale? Isa berbi, bale? 25 ken 9 da 16. Isa berbi. Eta gogoratu beste aldera, honen kontrakoa da erroa. Segituko dut hemen, isa da erro 16. Bai? Eta erro 16 zen bada, 4. Bai? Beraz, aldetxo hau izango da 4 zentimetro. Bai? Baina, zenbat neurtzen du diagonal handia guztiak? 4 eta 4. Hau da, 8. Hau da 4, kalkulatu duguna, baina beste 4 ditugu, orduan 4 eta 4, 8. Beraz, diagonalaren balioa da, honen bikoitza, 8. Eta orain bider 6, zati
bi. Eta segituko dut hemen. 8 bider 6 da 48, eta zati bi, jarriko dut hemen, 48 zati bi da 24. 24 zer, azalera denez, zentimetro karratu. Gogoratu, dimentsioa bikoa dela. Azalerak bi dimentsiokoak direlako, bai? Eta gainera unitatea da zentimetro. Horrela, erabiltzen da Pitagorasen teorema erronboetan perimetroak eta azalerak kalkulatzeko.